eskarrak emon, dano gaitzik dau posible, dano gaitzik izango da jone libre geur eta asteburu honetan Gerniken eta ametik aurrera bebai, por supuesto. Hau ez da jone libre dinamikak soilik sortu da ben ekimen bat, baizik eta herri guztizen implikazioa dau, bai norbanako, talde sozial eta kultural, kirol eta anitzen lanan ondorizoz. Ba, Euskal Herrian etorkizun batean herri libre bat izateko ba, urrats bat dela suposatzen dugu ba, gaur Gernikan eraikiko dugun herri librea eta babesa adieraztera etorri gara. Herri libre izateko, libre sentitu bigu, horretarako danak bultzatu bigu. Bueno, eskerrik asko benetan dan hori bizotzez. Luzeinatze zonek egunek, baina, bueno, hau dana ikusitze hori eta gehiago hau merezi dudeu benetan. Niri babesa eskaintzitza ikarata hau Gernika asteburu honetan herri libre bihurtu duzuelako. Eta horregaitzik lanin jarra itxu bihar dugu kompromisoak bantuz, epaik eta politikoak gelditzeko eta herri hau benetan libre egiteko. Hau pasuek!